Hauain dana jungoia korrika itea, baina gero astuitu zaigu. Urtian zehar gero danak bidali euskaltegira. Atarratzen bertan. Iruñan bertan. Atarratzen bertan ze garrantzi ukiko dauen, ez? Ni Bergara juten naiz, eta Bergara... Eskaz. Bergara zutan ezate, bai, Bergara bizina izenez, kaina asko matei Bergarako bai. Baina, sustu hartu nun, sustua kristona. Baina nire inguruko jendeak institutua utzi, bigarren batxilergoan, eta ez dute euskeraz egiten bere egunerokotasunean, ez lanean, ez lagunekin, eta maila galtzen da, eta batzuta ja, eta ja gaina trabatzen dira. Baina hazi artei, hor zuen erronka beba da, apur bat tiratzea, eta... Ezken ikuste dela ohitura horiek, eta nire mutilan, kuadrillako mutilak, behaien artean erderaz da, ezke hola ohitu geha, bueno, bai, ohitura galde horko ditu zuen, ez da ipa. Bai, hori da. Oso jendea oso tradizionala da gauza batzutako, gauza batzutako ez, baina hemen komeni da nortan, da gero jendea asko, ezke lotza emateit, ez dakit. Ja, korrika izan daiteke abia puntu bat. Politxa, hortik aurre eta gero beharra sustatzea, ez? Jenteak euskararen beharra balu, gehiago ingo luke. Bai, gero jendia tope jartza, osakidetzan oposaketak dena gazteia euskera, ez dakizein berdat, pipi, pa, gero jaztuite zaigu, gero ja ez da ber.